Etorri izan da jendia, eta urrengo batean esan, etorrez, ez zai gustatu, eta ez naiz gehiago etorriko, eta listo. Eta beste batzu, bai, urrengoan gongo naiz. Aste honetan ezin izan dut, baina urrengo saioa agertuko naiz. Deneti da. Libre, nahi duena etortzen da, ez dago matrikularik, ez dago izena eman beharrik, ez errez. Hore erazten gaituzte, aurreko aztian, saioa tokatzen dara, porque inoiz espazia etortzen, gero, despista hoitzen zia, ez dakizu urrengo 15 eguna noiz datorren. Orduan, bueno, eta hori dut. Ibili ginen, kantuan kalean zehar, Eibarko Terrendezal kantuzalean, taldean. Eta antzik egin, baina gero, hau etorri zan, leixo hau, orduan tezekin izan dana, eta hori gutxi genuen. Baina zaldean iban naiz, gustura etortzen eskultura, oso. Buru hori da gustura etortzea. Bai. Musia kantatzea, eta orduan hasi ginean 2-3 kantu ikasten garen. Hasi ginean behin betiko, eta mendian gora aritza da horiek, buruz ikasten. Eta, bueno, 2-3 errepikatuz, ari gara ikasten. Eta gero egiten dugu, behin horiek 2 aldiz abestu eta gero, egiten dugu ronda bat. Eta dugu kantu paper batzuek, eta, bueno, zuk aukeratu urtik bat. Gero urrengoak. Eta hola, egiten dugu, buelta bat edo bi, bakoitzak zerrenda hortatik nahi duena, baina ia papelakin. Baina nik uste interesgarria dela. Aldan neurrian buruan izatea. Ni beti izaten dut, edo kotxean noiala, edo dutxan sartzen nahi zenean, nik dutxan kantatu egiten dut. Orduan, abesti bat osori balin badakit, hobeto. Ez? Kantu paperakin ez dutxara joango. Edo telefonoarekin. Horra bestia dauzkagu 40 Orduan, ronda hortan, pasatzen gut, bakoitzak aukeratzen du nahi duna. Batzuek Eibarko kantuak, bai. Gehienetan errepikatu egiten dira gustuko kantak. Batzuek badaude saio guztietan atera ez diranak. Neri gustatuko litzak, egunen batean kalian, ez erten hortara, baizik eta kalian elkartu eta bernan txikito bat hartzen. Kantatuko zera, kalian gora, kalian bera, eta kantatuko dut, eta listo. Eta gai izatea, hori, hasi kantu bat eta bukatzeko, lotzatu gabe, eta badakiko ez da ezkagula kriston ahotsak eta kriston teknikak eta ezer, baina bintzat, kalian kantatzeko zer behar da. Gogoa, berri. Eta lotzak endu. Eta lotzak endu. Igual, hori da beste puntu importantia. Lotzak, momentuz, lotzatxia izaten, baina gero, egin zara kalera, eta egin zara grazai. Jakina, ba? Zer, larun bagauetan diskotekan kantatzen dutenak ondo kantatzen dute, ala? Edo tabernetan, lau zerbeza hartuta gero anazten diranean... Gero horrela. Lagun batzuk kontotuz gero, aiazta, kantatak ito. Eta orduan, batiz bada, euskal kantak kantatzen.